Kaixo, ni Eneritzira eta naiz, Soraluzekoa naiz eta 33 urte dauzkat. Nik Elgo Beharko IMH-en ikasi neban, proiektu mekanikoen garapena deitzen den ziklo ikasi neban, eta zikloak irauten dituen 2 urte horietan, itxasan oso gustora ibili nintzen, ze hor ikasitako materiak iruditzen jataz oso interesgarriak eta baliagarriak. Ikasi neban lanbide heziketa, azkenean diralako 2 urte, bertan ikasten dana lan mundura bastante enfokatuta dago, eta teoriaz aparte praktika daude, adibidez diala enpresan egiten dian praktikak, orduan iruditzen jata oso interesgarriak. Ni adibidez, ziklo ikasi eta gero, hau bezen egon nintzen praktikatan, eta bertan gero nintzen lanian, ja 13 urtean noia bertan lanian. Eta, hasiera baten hasi nintzen, pixkat despieziak indaula, gaur egun ja ardura gehiago dakat enpresan, orduan, animau nahi ditu neskak, benetan arlo teknikoa gustau eskero lanbide heziketa ikastera, ze iruditzen jata irtera asko dauzkala eta zorionez gero ez da gehiago gara, así que animatu.